Bueno, bigarren ontziatzen gara buruketekin. Bueno. Buruketa hau argi dago irakurtzen baduzue, dala nahasten buruketa bat. Gogoratu nahasketen buruketetan erabiltzen genuela tabla bat. Bizkate datuak hobeto situatzeko, ¿vale? Bueno. Jungo nahaskentzen momentu baten, ontxe, itxaron. Bueno, hemen daukagu egin daia tabla hori, ¿vale? Tabla honetan ipiniko dugu. Lehenengo likido, oza, bi likido mota ditugu, prezio desberdinetakoak, lehenengo likidoren prezioa da 0,8 euro litroko, eta bigarrena 1,2 euro litroko, ¿vale? Lehenengo motako likidoa daukagu 13 litro, beraz, hau kentzen dugu metek, eta 13 litro ipintzen dugu. Zein izan da bere prezioa? 0,8 euro litroko. Bueno, hemen 0,8 euro litroko. Bi datu hauekin, aldugu kalkulatu, zenbat kostaten dan erabili dugun lehenengo likido hori. Izango zen, bakarrik bidertzea bi hauek, ez? Hemen, nire genuke, 13 bider 0,8. Vale? Eta hori, egiten da, eta kalkulatzen da, zenbat euro balio kostatzen dauen lehenengo likidoarena. Bari? Begarren likidoa, ez dakigu zenba dagoen. Badakigu prezioa dela 1,2. Vale. Bueno. Ez dakigunez zenbat litro ditugun, eta galdera galdetzen dago, eh? Bigarren motako zenbat litro erabili ditugu, beraz, kantitatea, hemengo kantitatea, izan behar da, X. X litro erabiliko ditugu. Darketan. Hombre, X-a jakin arte ez dugu jakingo zehat bigarren likidoak zenbo balio duen amaieran, baina bai aldugu kalkulatu zelan geratuko zen, eta izango zen 1,2 X. Bale? Eta nahasketa egiten dugunean, nahastea, zenbat litro egongo dira nahastean egiten dugunean? Ba, ez dakigu, zean ez, bai, 13 lehengo likidokoak eta bigarren likidoko X. Beraz, geratzen dira 13 gehi X litro. Orain, badakigu zenba balio duen litro bakoitzak? Ba, bai, esaten dugu, ez? 1,1 euro litro bakoitza. Epitzen dugu hor. Eta orduan, zelan kalkulatzen dugu nahaztearen presioa? Bueno, bi bide daukagu. Bata, hartzen badugu, lehenengo likidoak balio duena, gehi, bigarren likidoak balio duena, eta hemen, ikusiko dugu, zenbat urteten dan, hau da, 1,2X gehi 13 bider 0,8. Hori da, jakin ezkero likido kantitate bakoitzak zenbat balio izan duen, ateratzeko nahastearen prezioa. Jakin ezkero, beste bidetik, hau da, jakin ezkero zenbat litro diren eta litro bakoitza 1,1 euro izan denez, ba hemen behian, biliko nuke, 1,1 bider 13 gehi X. Horren beste kostatu behar dago. Orduan, zer daukagu? Argi daukagu, bi hauek, hauek bizak, bardinak izan behar direla. Eta hortik ataratzen da ekuazioa. Orduan daukagu, 1,2 X gehi 13 bider 0,8, berdin 1,1 bider 13 gehi X. Eta geratzen da, lehenengo mailako ekuazio bat. Ekuazio sinpletxo bat, ez eta zifra martarrekin agertu. Ekuazio sinpletxo bat, hau idatziko tobeto. Ba. Jorritu dagoen, eh? Baina bueno. Eta horrein, ekuazio hori ebatzin behar da. Bale? Zelan geratzen da? Geratzen da. Ja, juna zeiten, eh? Da, 1,2X, 13 bide 0,8, moten dau, 10,4, parkatu. Eta gero, 1,1 bide 13, da, 10,3, eta 1,1 bide X, 1,1 bide X. X-ak ona ekarri, eta geratzen da, 1,2, ken, 1,1, da, 0,1 X, izango dela, 10,3, ken, 10,4. Hau da, 0,1 X geratzen dela
3,9. Beraz, X, izango dira, 29 litro. Hori da galdetzen dana. Ze kantitatea, bigarren likidok ze kantitatea, nastatu dugu, ba, nastearen prezio bat, 1,1 euro litroko izateko. Beraz, erantzuna, listo.